Hotel bateko garbitzaileak zarete. 10 minutu dituzue gela bakoitza garbitzeko. Egun osoa daramazue gelaz gela lanean. Maindiretan perfekzioa, ispiluetan diztira, denak egoki egon behar du, lanpara ederren argira. Gero mil esker xume triste bat, helduko balitz sikira, ile txiki bat aurkituz gero, ederki kexatzen dira. Nagusiak maiz esaten digu, ez garela portatzen fin, gelarik gela minutu orori, ateraz mila etekin. Guztia ezin egin tautatzen beharko genuke jakin, kuadroei hautsak ondo astindu edota oheak egin. Egunez egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna, soldatak baino haundiagoa, dugu erantzunkizuna. Gu biontzako matematikak, krudelak dira laguna. 10 minutu gela bakoitza, ta 10 euro eguna. Ile eta zimur guztiak ondo, usteko zenbat apuru. Azkarta ondo egintzazue, jarri digute helburu. 10 minutuz albezain ondo dena txukun uzten dugu, beren etxeko logelak baino asko zobeto seguru. Besteen poza bilakatzen da, gu biontzako desgrazi, egoerari buelta ematen, oraindik ez dut ikasi. Artrosian ta lumbaretan, hobez pentsatu kasi, hotelekoak bukatzen dira, eta etxekoak hasi. Artrosia eta gerriko mina, ez dira xamurrak klaro, baina honetan ditugu jada, urte gehiegi igaro. Etxeko lana ez da hobea, hori oso argi dago,
hemen gutxitxo kobratzen dugu, ta han askoz gutxiago.